Gure seme-alabek euskaraz ikasten dute, baina horretaz gain euskararekin harreman indartsu eta positiboa izatea onuragarria izango da beraientzat. Horri begira, euskara ere balio indartsuekin lotu dezaten lagundu behar diogu. Horrek eragina izango du beraien jarrera eta jokabideetan. Bizitzan zehar ikasten ditugun hizkuntzak gure egiten ditugu. Eta hizkuntza hauek askotan lotzen ditugu bizipen edo esperientzia desberdinekin. Hizkuntza guztiak dira onak, garrantzitsuak, positiboak eta horregatik garrantzitsua da hizkuntza bakoitzarekin dugun harremana ondo zaintzea. Zentzu honetan, haur eta gaztek euskararekiko daukaten irudia ez da oso erakargarria izaten. Askotan kontzeptu edo eredu ez erakargarriekin lotzen dituztelako, ezta? Dela tradizionala, eskolarekin, aspergarria. Orduan, garrantzitsua da haur eta gazte hauei egungo euskara eredu berri bat eskaintzea. Egia da, egun gainera arlo desberdinetan euskara erakargarria eta anitza dagoela. Kirolean, sare sozialetan, kulturan, artean. Beraz, garrantzitsua da arlo hauetako jarduerak, ereduak, erreferenteak erabiltzea eta bereganatzea haur eta gazte hauei euskara erakargarri bat eskaintzeko, bizipen positiboak eskaintzeko eta gozotasunez euskara bizitzeko. Nire semeak bere bizipen gehienak edo bere bizitzan egin ditu bizipen guztiak euskaraz egin ditu, orduan denak naturaltasunez bizi izan ditu, askoz zoriontsuagoa edo. Nire semeak bereziki 11 urtekoak bere bizipen batzuk euskaraz egin ditu eta besteak erderaz. Baina daukat oso gogoan korrika adibidez. Ikastolatik kanpo dantza, tenisa, ingelesa eta mugendu egiten dut. Dantzan bai nire entrenatzaileak egiten du euskaraz gehienetan, baina tenisean, mugendan eta ingelesean ez. Zer egiten duzu eskolaz kanpo zu? Nik eskolaz kanpo igeriketa eta ingelesa egiten dut. Eta igeriketan, sarritan euskaraz hitz egiten dugu. Eta ingelesean gutxitan, ingelesa hitz egiten dugu. Ere bai, gorputz hezkuntzan egiten ditugun erronkak eta oso ondo pasatzen dugu.